garaipena lortu duzu gaurkoan Aintxasun, ez da urteko lehenengo garaipena, baina lehena finisherrekin, eta seguruna bakarra izango dana, eta lehenengo afizionatuta, eta seguro bakarra izango gala. Zemuz jundagun? Bai, bueno, egia esan gogoa genekan ez, hemen korritzeko, azkenen beste karrera bat inun afizionatukin musikan eta ez zeiten oso ondo atera. Egia esan nekin nola jongo nintzen ez, azkenen aste guzti hau Balentzien egon naiz pistan. Eta bueno, nahi edo ez nahi betire ez da komeni igual aste guztia pistan ibiltzea. Baina, bueno, egia esan reto oso politu genekan hemen ze, bueno, altik eta gurasok eta esate duen bezala, nire aurreneko garaipenakadetan hemen izan zen, eta, bueno, hori esate genuen ez, oso polita izango zala, hemen bukatzea zikloi bezala, ze azkenen, dakizuen bezala, urrengo urten ja, ez eta aukeraik eukiko hemen korritzeko, eta, bueno, gaur zan azkeneko karrera, ze guain ja mundial eta europeo eta nijoa, eta, bueno, azkenen lortu dugu, eta egia esan ez duen espero, ze karrera erdialdean tiratzea tokatu zaigu, eta, bueno, nahi buruak klik indit eta esan dit, ja hor bukatzen zala nire karrera, baina pixkanaka jungea sartzen, eta azkenen aurren ikusi naiz, eta gero ja ikusi etenen esprintatzeko aukera zeola ez, odola usain duetenen, gora etorri naiz, eta hankak ja minik etziaten ematen. Amaiera ikusgarria izan da, hor asko hasi zarete malkarri jotzen, zu momentu batean hor ikusi zara, ze esaten zenun bezala, karrera erdialdera, lasterketan iaia kanpoan zinen. Bai, hasieratik 17 edo 15 grupo bat junda ez dakit, eta hori nahiko lo harrapatu dugu, eta bueno, talde guztia tiratzea tokatu zaigu, eta ni bertan ibili naiz tiraka, eta hoxe, nik uste asko gastatu deula hor, baina bueno, gero pixkanaka rekuperatzen jo naiz, eta azkenen aurren sartzea lortu dut. Karrera berezia seguro gauza askorengatik, baina zuzendaria zanagatik ere garrantzitsua, oain arte inoiz ezenekan, eta ez da zukiko. Bai, egia esan, ni txirrendularitzan hasi nitzanetik, ez dakit 6-7 urteekin, Ander Altuna beti onda, bea nire ondon. Gauza asko lortu diteu, nik uste lortu den gauza ondina munduko txapeldun izatea izan dela, baina azkenen gaur izan da bea nire direktore, nire maixu, urte guzti hauetan bezala, eta ze gutxo garaipen hau behantzako ez. Zorionak egin. Eskerrik asko.